giza eskubideen alde nagoelako, eta beraz, dispertsio politikaren kontra nagoelako, ni banator Zarek antolatutako manifestaldira. Zu, bazatoz? Euskal presoen sakabanak eta zuzengabeko zigor bat krudelkeria da haientza eta beraien sendikoentzat. Horregatik, holako bidegabeko krudelkeria buka dain Bilbora junta dugu urtarrilaren amalako. Euskal presoen eskubideak defendatzeko, euskal presoek jasatzen dituzten oinarrizko eskubideen urraketak ozenki zalatzeko, euskal presoek etxera ekartzeko, banoa Bilbora. Nahi dudalako eta etxean nahi ditugulako. Behar ditugulako eta behar ditudalako. Datorren urtarrilaren amalauan, ni ere Bilbon izango naiz. Salatzen dut. La de la reconciliación ya no tiene cabida la dispersión de los presos y sus familias. Urtarrilan, amalau, Bilbon. Urtarrilaren amalauan Bilbon Zarek antolatutako itzordura joango naiz. Politika dispersioa behingoz bukadaren. Zato zuera. Salatzen dut. Okainan bekainak barriz. Estamos batetan.